bidaia egingo dugula esan dugu, zeren, bai, pixkat, kafe garaia pixkat animatzea eskatu diogu Aitorri eta lanean jarri zaituzte. Ondo da, lanera etorri garelako, baino ez bakarrik lanera. Baita ere, beste bide batetik ezagutzera zer egiten ari garen. Berak esan du, eza, batzuetan inpresio horiek galdu egiten dienak, nola gean, nola sentitzen gean ere, galdu egiten delako bidean, eta horrek ere ikaspena ematen digu. Eta pentsatu dugu, lurraldez lurralde jongo ginela jakiteko, zer moduz ari garen, besterik gabe. Ze galdetu diogu gure buruari eta elkarri galdetu diogu zer egiten naizea. Ezaki galdetu dugun, ze moduz zaudete? Zelan asko iken naizeate? Ze moduz? Nola estresa apartekoa sortzen du? Honek ez du sortzen batek daki, ez da? Hoxe galdetzera etorri gea. Ze ez dakit esan ere egin dugun, baino bai, aurrera egin behar dugu, gauza asko egin behar ditugu, baino disfrutatu ere bai, ez? Piskat, gozatu, euskaraldiarekin ere bai, gozatu egingo dugulako. Araban, haidia lanean, araban, eta atzoko datuak dira, agian zerbait gertatu da gaur goizean, eta nik ez dut jaso baino, araban, 45 herritan daude ja jarri da puntu koloretsu hoiek. Ari dira lanean, 45. Asier Lafuente eta Joseba Legarda daude hemen gurekin, eta nik hoxe eskatu behar dizuet, zer modu zaudete araban? Zer egiten nahi zeaten? Jarri zutik, ze bestela ez dute ikusiko. Ez dakit entzut, bai. Bale, arratzalde hon, Bueno, Asier eta Bio kontatuko dizuegu apur bat, Arabako lautadan garatzen ari gehan prozesua edo egitasmoa edo dena delakoa. Ni hasiko naiz pixka bat instituzioekiko elkarlana eta eskualdean emandako edapenaz azalpenak ematen edo, eta gero Asierre jarraituko du, herritarren gandik jaso duen sentsazioen inguruan eta emozioen inguruan eta anekdotatxo batzuk kontatuko ditu. Egia esan, lautadan oinarria izan da, lanean hasteko oinarria izan da, aurrek urtean agurainen burututako 75 ordu euskeraz egitasmoa. Egitasmo horren egiturak eta esperientzia eta baliatuz, bi erronka ezarri genituen, alde batetik eskualdeko instituzio guztiekin elkarlana bermatzea, eta beste alde batetik egitasmoa aguraindik eskualde osora edatzea. Orduan, horretarako, hasiera batean igual aipatu, Arabako lautadako kuadrillan edo eskualdean, 8 udalerri daudela eta 73 herri txiki. Herri txiki, herri ertain, herri handi, denetari pixka bat, baina guztira 73 herri. Orduan, instituzioekiko elkarlana bermatzeko edo, bururatu zitzaigun, 73 herri horietako 2 ordezkari lotzea, eta guztiekin lautadako euskararen komunitatea osatzea. Orduan, lehenengo urratza hori izan zen, herri guzti horietara hurbildu ginen, eta herri bakoitzeko 2-4 ordezkari lotu genitun. Ordezkari guzti horiek lotuta, deialdi bat egin genuen, eta argazki masibo bat atera, parte hartze zabal eta anitz hori irudikatzeko. Argazki atera genuen, herri gehienetatik ordezkariak hurbildu ziren bertara, eta horrekin lortu genuen herri txiki guztietan kontakturen bat eta harremanak izatea. Hori lortuta, urrengo erronka euskararen komunitatea osatuta eta aguraindik eskualde osora pasatzearekin batera, erabaki genuen pixka bat herri guztietako ordezkaritza instituzionala edo gurekin bat egitea. Badakizue, Araban udalez aparte badaudela kontzejuak eta administrazio batzarrak eta herri txikiek ere eskumen batzuk badituztela eta erabakitzeko gaitasuna. Orduan erronka izan zen 73 kontzeju edo administrazio batzarroiek bat egitea haien batzarretan onartzea eta bat egitea ekimenarekin. Hasi ginen herri txikiekin eta kontzejuetan eta egitasmoa saltzen, eta pixkanaka herriak animatzen hasi ziren eta euskaraldiarekin bat egiten. Gaur egun Asierrek zuzenduko dik, baina nik uste dut 40 herri inguruk edo bat egin dutela dagoeneko egitasmoarekin.
Orduan ja argazki horrekin, ordezkaritza anitz eta zabal horrekin, jo genuen ja Arabako Lautadako kuadrillara edo eskualdera babes eske. Orduan, erakutsi genizkien herrietan lortutako kontaktuak, kontzejuen atxikimenduak, ardazki masiboa, eta, han bilera batzuen ondorioz eta lortu genuen kuadrillak edo eskualdeak egitasmoari babesa ematea. Eta kuadrilla 8 udalerriek edo osatzen dutenez, proposatu genien udalerri bakoitzarekin hitzarmen bat sinatzea. Orduan, kuadrillak erabakizun bat egitea, eta kuadrilla osatzen duten udalerri guztiek ere bat egin zuten egitasmoarekin. Horrekin lortu genuen, guk jarri genuen, edo geure buruari jarri genion erronka nagusiena, urte osoan liberatu bat izatea eskualderako. Orduan, hitzarmen bat sinatu zen udal bakoitzarekin, eta horri esker dinamizatzaile bat kontratatzea lortu genuen, Asier, kasu hontan, eta Asierra hasi zen pixka bat, 75 ordu euskerazen eskuratutako esperientziarekin, eta eskualde mailan pixka bat herritarrekin lan egiten. Eta hori da pixka bat prozesua, instituzioekiko elkarlana lortzeko prozesua eta eskualde osoan osatzeko edapena lortzeko prozesua hori izan zen, eta baina Asierrek aipatuko digu pixka bat, herritarrekin dauzkan kontaktu horiekin, herritarren gandik jasotzen nahi dan sentsazioa, emozioak eta abarrekuak. Eta, besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kaixo, arratsaldeon. Nik bi sensazio aipatu nahiko nituzke jasotzen ari garenak, ez? Agurainen bukatu genuenean, orain dela 2 urte egin genuen ariketa horretatik, sensazio oso positibo izan zen, eta horrek eman digu indarra eskualdera pasatzera eta elkarlanera pasatzea, ez? Hasieran agurainen egin genuen, modu autogestionatuan eta autofinantziatuan, ez? Eta orain ari gara eskualde mailan eta elkarlanean, ez? Herritarren gandik jasotzen duguna eta ailegatu bagara puntu honetara da herritarren interesaren gatik. Zergatik interesa hori? Beharra dagoelako. Gu uste dugu Euskaldunok beharra handia sentitzen dutela euskaraz bizitzeko, eta nahi dutela, batzutan nahi hori zalantzan ipini da. Beharra eta nahia dago, baina herritarrek behar dituzte baldintza sozial egokiak bere nahia hori plazaratzeko, aurrera eramateko. Ez gara kamikazeak, batzuk bai izan daitezke, baina minoria bat gara, baina gehiengoek behar dute baldintza egoki batzuk euskaraz bizitzeko. Metodologia honekin, hau bizi eta Belarriprest metodologia, nik uste dut horrek ematen duela. Sensazio bat jasotzen da, segurtasun bat ematen dute, alde batetik zientifikoki probatuta dagoelako, ez da norbaiti buratu zaiola, horrek segurtasuna ematen du. Eta beste aldetik, elkarlanean ere antolatuta ematen du kohesio bat, batasun bat, eta aurrera joateko baldintza egokiak ipintzen ari direla, ez? Guretzat bide berri bada, orain arte instituzioak eta eragile sozialak nolabait bakoitzak gure aldetik ibili gara, ez? Orain ailegatu gara adostera hau interesgarria dela, eta orduan helburuak adostu ditugu, eta batera goaz, ez? Eta metodologia honek daukan ahalmena da, edozein lekutan non nahi aplikatu daitekela. Eta batzutan ez dakit horretaz ere konturatzen garen, ez? Berdin da herri txiki bat, berdin da iparraldean edo hegoaldean dagoen, edo hiri handi bat, kolektibo elkarte gastronomiko bat, enpresa handi bat, leku guztietan erabil daiteke, ez? Eta horrek bultzatzen gaitu, hiztegi berbera edukitzera, helburu berdinak, keska berdinak, ez? Eta hortik aurrera egin dezakegu elkarrekin. Orduan, hortik etortzen da interes guzti hori, ez? Sensazio horiek. Sensazioa dira, oso subjektiboa dira, baina hortik etor daitezke, ez? Aipatu nahiko nuke bigarren sensazioa da inertzia. Batzutan, orain tokatzen zaigu, ez? Etengabe egunero bilera ezberdinetan, 73 herri horietara llegatzeko instituzioekin etengabe ari gara saltzen, eta badago inertzia bat, orain arte egin dugunaren gatik ere, nik uste eragina daukala, ez? Eta batzutan hasi behar dugu hau azaltzen, hau ez dela jai bat, hau ez dela ekintzaz beteriko ekimen bat.
gauza berri badela, eta gauza berri hori zer da, eta da Aho Bizi eta Belarri Prest, eta hor ere badago inertzia handi bat, ez? Eta nik uste dut gaurko egunarekin behintzat ni ondori horretara ailegatzen ari naiz, ez? Ailegatzen ari garela mamira, ez? Eta asko aipatzen ari da prestakuntza. Errez lotzen dugu orain arte, aho bizi izatea gaitasunarekin, ez? Euskaraz badakitze egiten, orduan aho bizi da. Nik uste dut hor dagoela mamia. Horrekin apurtu behar dugu, eta horretarako daukagu pixkat erlojuaren kontra, azaroaren 23 arte. Orduan, nik uste dut hor alegin berezia egin behar dugula, txapa duena eta izena ematen duena guztiz konstiente izatea, eta portaera linguistiko horiek aurrera eramateko gai izateko. Orduan, hilabete hauetan lan trinko hori egin behar dugula, inertzia horiek apurtzeko. Adierazi nahiko nuke, ekimen hau herritarrena dela. Hau da, ezin dugu baliatu ez eragile sozialak, ez instituzioak bere ganatzeko. Ez da inorrena, guztiona dena, baina denon artean egin behar dugu, ez? Ez baliatzeko elkarte bat lidergo hartzeko edo instituzioa betekinak ateratzeko, ez? Herritarrena da. Eta, bueno, elkarlan bide honetan, aurrera egin nahi dugula, gu instituzioarekin oso pozik gaudela, lan elkarrekin oso gustora egiten ari gara, eta, bueno, deskubritzen ari gara bide bat, eta, bueno, uste dugu, nahi dugu urte askotarako izatea, ez? Eskerrik asko. Araban lan asko egiten nahi dira, ez da horretan dudarik, lana aipatu da ezala dana, ezala jai bat, egiten ari garena ezala jai bat, baina gozamenerako tarteak ere izaten dira, ikusiko zenuten iragartzen ari direla, jadanik ekitaldi batzuk, pertsona batzuk ere, ikusi ditugula Euskaraldiaren 11koan adibidez, eta Arabako viajea amaitu aurretik, nik arabar batengan etorri nahi nuke, Toti Martínez de Lezea, torri, eta lagundu, mesedez, eseri gaitezen hemen. Igual erosoago izango zara hemen? Erosoago? Eserita baldin bagaude, nahi duzun bezala. Holaxe, eroso gaude edozin modutan. Begira, ahoa eta belarria, aipatzen ari gara. Aho bizi, belarri prest, eta bihotza. Idazle bati galdetu egin behar zaio modu poetiko batez. Bihotza, ze Araban entzuten ari nintzela gogoratu naiz, Toti, behin baino gehiagotan hitz egin dugula gure artean, zure txikitako Gasteizen, ze zaila zen euskera entzutea. Eta nola, atera behar izaten zen entzutera. Gurasoek eramaten zintuzeten. Aita oso euskaltzailea zen, baina erdelduna. Nire birra aititia mama, birgarakoa, osaetakoa ziren erdeldunak. Aita eta ama erdeldunak, ni erdi, eta gure umeak euskaldunak dira, euskaldun zarrak dira. Zerbait egiten ari gara, ez da? Zerbait ona. Baina aitarekin txikitatiko, hori ez zaten ari nintzen, Gasteizen, ni txikitan eta gazteetan, ez genuen entzuten hitz bat euskaraz, hitz bat. Eta joan ginen, Tolosaraino edo Bizkaira, Nafarroara, entzuteko, Artzain txapelketara entzuteko euskeraz, abesbatza koruen entzuteko. Eta, zergatik ez duzu ikasi, zergatik ez zenun ikasi euskeraz, ezin genuen. Ezen irakaslerik, ezen barnategirik, ezen ikastolarik, ezen libururik, telebistarik, irratirik, bapes, benetan. Eta nik ikasi nuen pixka bat, hemen Alkizan, 17 urtekin edo joan nintzen baserri batera, eta hor pasatu nintzen 8 hilabete, aspertuta baina aspertuta eta nola aspertuta. Gizon zahar batekin eta bere alabarekin, ezekiten gaztelaniaz, nik ez nekien euskeraz, eta paitzarekin gramatika pixka bat, bi edo 3 egun, beti ordu, ikasi nuen. Gero, joan nintzen ni Alemanira, Frantzira eta bar, eta itzuli ginenean Euskal Herrira, hori, nahi genuen herri euskaldun bat guri umentzako. Eta Larrabetzura joan ginen eta hor gaude, orain dela 40 urte. Baina,
Eta hori esan nahi dut. Zuek danak euskaldun, bueno, posiblea, euskaldun zarrak zarete, edo euskeraz ondo-ondoik badakizue, guk ez. Baina zaila izan da. Egunon, buenos días. Egunon, ¿y qué quieres? Tomate batzuk, rojos o verdes? Gorriak, salada egiteko. Hoy estos están muy buenos. Askotan. Umeak, bat larrabetzun jaio zen, bestea 2 urte zituen. 2 urte zituen? Bai. Leku zaldatu zineten. ¡Ay, qué niños más monos! Euskeraz mesedes. Ah, pero ya entienden! Eta hori izan da. Joan zen astean, Andre bat, esan zidan. Telebistan agertu nintzen eta esan zidan, oye, erderaz, que no sabía que sabías euskera. Joder! Eta horrelaxe da, lana gogorra izan da, edo da, euskaldun berrientzako oso gogorra. Zeren, hasi ginenean hitz egiten, eta, bueno, nik aditzekin depenaz, no? Bueno. Litzuteke. Ez que dan, belarriz entzun dut, eta nik herrian ez dute entzuten hori, Ez dute entzuten, Eta hasi ginen, hasi gara euskara, bueno, hitz egiten, kaixo, zen modu, eta bapetan problema bat dut, nik, hori esto nola esaten du, sigue en castellano, que da igual. Bueno, Inglaterran egon nintzenean, inglesez egin zuten jendiak, frantzesez, Frantzian, alemanez, Alemanian, eta bueno, pues hasi eran indio arrapajoen bezalak, nola, ara, eta ikasi genuen, hemen erresa da, ez dakit, bala, pues castellano. Hemen hitzetik belarrirako salto horretan, denok egin behar dugu pausu bat. Claro. Zer esango zenioke pausu horretan ari denari? Zer esango zenioke zuk ahalegin horretan ari denari eta aukera duenari belarri prest izateko, parte hartzeko, zailtasun. Zer eman dizu zuri egin duzun ahaleginak, egiten duzun ahaleginak? Egiten ari naiz hori beti. Euskaraz egin. Oye, si no sabes, pues jarraitu. Horrela, egin eta egin. Eta zu, gaztelaniaz, ezin duzu amaitu frase bat euskaraz, esan gaztelaniaz, eta kit eta jarraituko dugu. Eta ez, bada, talde bat, 5 personekin, agertzen naiz ni, eta danak gaztelaniaz pasatzen dute. A ber. Euskaraz egiten ari zarete, eta hemen etorri naz, entzuteko, hitz egiteko, eta zuek, azten zarete gaztelaniaz, pues que zuten. Eta gero joan nintzen, froga egin nuen, hori berboak aditzak hobetzeko, nori nork. Eta joan nintzen mintza praktika, bada hau, larrabetzun, mintza praktika grupo bat, talde bat. Eta joan nintzen, baina benetan ez da nire edadearentzako. Aspertuta nintzen. Eta zer egin duzu, azte bukaeran? Eta ikusi duzu azken... Eta hori ez da... Aukerak sortu? Zaharra gara eta bueno. Aukerak sortu behar dira toki guztietan. Hori da. Eta aukerak sortu behar dira ere norberaren neurrira. Eta gero, amodioz. Problema badaukagu gazteekin, ezta? Haiek dakite euskaraz, ikasi dute euskaraz eskoletan, institutuetan, eta gero kalean ez dute hitz egiten. Zergatik ba? Hortxe nago, galdetzekotan, tira. Tira! No les damos los medios. Bitartekorik ez daukate, Da, eta zer? pelikulak, zinemak, musikak, literaturak, ez dugu ematen. Etorri ginenean larrabetzura, senarra eta biok antolatu genuen
antzerki talde bat, Kukubiltxo, gure etxean, euskaraz. Berak eta nik, berak ez daki euskaraz, eta nik horrelaxe. Baina gure taldea euskaraz egin zuen antzerkia. Zergatik ba, zeren nire senarra, Alberto, esan zuen, el niño habla en el idioma en el que juega. En el que juega. No en el que aprende en la escuela, en el que juega. Ba ez daukate jolasik, ez daukate, ba hori, antzerkiek eta bar, euskaraz egiteko txarra eta gogorra izango da. Bueno, ba horrekin geldituko gara, dei egingo diogu gure buruari, bai, ahotik aterako zaigu, belarritik sartuko zaigu, baina bitartean, gorputzan hola zeharka egingo du, emozioetatik eta amodiotik. Ez da hori nahikoa, me estoy alargando, no? Bai, ez esaten du oskiak. Bai. Gauza bat, no? Bai, hortik. Gauza bata. A ver. Joder, qué fuerte. Latin ikasi genuen institutuan, eta esen gauz polit bat, oso, zeren latin hila dago, baina euskera ez dago hilik, ezta? Orduan, gu bizi gara, ba izan dira herri asko, imperio asko, haien hizkuntzekin, eta desagertu dira hizkuntzak, desagertu dira herriak eta imperioak. Guk hemen jarraitzen dugu, ez daukagu herririk, bueno, badaukagu, baina politikoski ez. Baina jarraitzen dugu, zergatik ba. Zeren gure arbasoak maitatu zuten gure herria, oroimenak, ohiturak, tradizioak, historioak, mitologia, leyendak eta bar, eta transmititu dute. Baina gero agertu zen telebista, agertu zen irratia eta elektrizidadea, eta gure arbasoak mucho egin dute. Mucho. Eta ez zuen kontatu gehiago. Eta orain bagara jende batzuk hemen gure herrian, eta froga egiten ari gara historioa kontatu, eta a ver, jarraitzeko hori, transmisioa. ¿Cómo vas a hablar en un idioma que no amas lo que significa? Es que eso no hay quien lo diga en euskera. Bai, ez esango nuke, baino... Maitatu behar dugu herria, maitatu behar dugu ingurua, maitatu behar dugu arbasoak, gure etorkizuna, gure danak. Eta horrelaxe hitz egingo dugu euskaraz. Nire aita maitatu zuen hori, eta nik hemen nago erdi, baina semea euskaldun zarra handia da. Eta idazlea, badaukazu galdera batzuk? Orduan amaituko dut. Idazlea naizelako hemen nago, ezta? Bueno, idazlea naizelako eta perfileak ematen dut, ezta? Andrea, Zaharra, Arabatarra, eta eskaldu berria, osea, que dana. Perfil guztiak ematen dituzu, eta horreko duna ere bai, oso dago. Banago hemen idazleagatik, no? Idazlea naizegatik, eta orduan idatzi dut euskeraz ondo. Zerbait, da gutxi. Eutxiko dizut mikrofonoa? Eta hori da zuentzako, mila esker zuen lanagatik, benetan, mila esker zuen lanagatik. Esan dut bezala, nik ez nuen entzuten euskaraz Gasteizen. Orain entzuten dut Gasteizen euskaraz. Ez genuen entzuten Bilbon, orain entzuten dugu Bilbon ere bai. Eta hori da, ni optimista naiz. Eta hau idatzi dut. Zuentzako, niretzako. Gogoratzen dut gure aita txikia ginenean. Aita gurea ertzitatzen atzerritarren batek euskera zerbait esateko eskatzen zioenean. Gogoratzen dut bertsolarian txapelketatara joaten ginenean. Aita, zergatik gaude hemen. Ezuk ez nik ez badugu ezer ulertzen. Galdetzen niola aitari. Euskera eta euskal kultura laguntzeko. Zen bere erantzuna. Gogoratzen dut euskera zentzuteko euskal koruen konziertuetara joaten ginenela. Labergeriaren diskoak Frank Sinatraren tapen barruan ekartzen genituela muga pasatzerakoan. Eta lehen aldiz Benito Lertxundiren gu gazteok gaur gabiltza entzun nuenean. Hor, baserrian, alkizan. Gure seme alabak euskeraz hitz egiten hasi zirenean,
gure ilobaren euskaraz esandako lehen hitzak. Badira oroipen zahar eta berriak. Herri honetako hizkuntzak milaka urte bizirik daude. Dirau, barkatu. Errepikatuko dut. Herri honetako hizkuntzak milaka urte bizirik dirau. Gure ilobak eta haien seme alabak euskeraz hitz egingo dute, gure herriak horrelaxe nahi duelako. Euskal Herriko indarra bere kulturan dagoelako. Gure hizkuntza aurrera joango da guk eta ez beste inork nahi dugun artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Toti. Eskerrik asko Toti Martínez de Lecheari. Arabako buelta egin dugu alde horretan, orain Bizkaiko buelta egin behar dugu. Eta Bizkaia aldera joateko, hemendik pasako naiz, Bizkaia aldera joateko, 73 herri dira momentu honetan, behintzat, nik dakidala, esandakoa, agian aldatu dira zenbakiak. Maite Berriozabal Durangoko Berbaro elkartekoa da, zuzendaria, hemendik joko niz, lasai egon. Lagundu jazu, mesedez, kontatzen, nola zeaten, jarri zutik, bestela ez zaituzte ikusiko. Zer egiten ari zareten, baino nola zaudeten? Bueno, gu, Pilikondo esan duen bezala, Durangoko euskera elkartekoa naiz ni, eta gu Durangon ari gara Euskal Herriarentzat lanean, eta Euskal Herria euskalduntzeko lanean, ez da, prisma horretatik. Eta Bizkaia mailan, azken erabilera datuen emaitzak ez dira inondik inora ere txaforoak inora bideratzekoak. Eta egia da, Euskaraldiaren olatuak ekarri duela zelan baiteko ilusioa, herri batzordeen lana, ez dakit, ematen du behintzat, erabileraren aktibazio horrek sortu dela, zehozelako posa eta ilusioa herrietan, eta alde horretatik posi gaude, Bilbo handian, Enkarterrietan, Busturialdean, Durangaldean, hainbat eskualdetan ari garelako, direlako lanean, eta horrela jarraituko dugu, eta ikerketek emaitzek eta barrek esango dute. Baina bitartean lanean segituko dugu, eskerrik asko. Horrela. Eta bitartean, ea lortzen dugun, magia egitea, ez da? Bueno, arratzaldeon jaun anderok, arratzaldeon, kaixo arratzaldeon, ikusten dut bueltatuko ez diren erretzaile asko doazela kanpora. Arratzaldeon ongi etorri, niri izena Imanol Ituño da eta magoa naiz. Bien, zegoen entusiasmoa ikusita begira jarriko garan magiarekin. Bera, zuek badakizue, ni ekarri nabe hemen opari bezala, esan dute, etorri da Aitor ustu duzala bere izena, etorri da liburuzka batzuekin, ni izango naz Bizkaiaren oparia. Presupuestoak eta presupuestoak egon dira, orduan hasiko naiz, eskerrik asko, hasiko naiz gauza klasiko batekin. Zuek badakizuen magok normalean ateratzen dutela zetasko zapi bat, bai? Ateratzen dabe, egiten dabe, ez dago erremendik, ez da erremendik, eta agertarazten dute uso bat. Norbaitek esan du arrano bat, oso abertzare dalako, baina normalean usoak ateratzen dituzte, bale? Ni naiz oso mago elegantea, orduan zetasko zapi bat beharrean, ekarri dut. Ez da berdina, bale? Baina berdinerako balio du, orduan, zeuri izena? Imanol, tokaio, nik botako dizut ez du minik egiten, esku zapi bat, toaia bat, ez du minik egiten, baina hartu, eta begiratu barruan ez dagoela eser, ez dagoela inor, ez dagoela txoririk iskutatuta, gabiotarik edo, batez ere gabiotarik begiratu da espada, ez dago, ez dut uste, baina tira, en fin, ez dago eser. Eta ekarri bueltan, Imanol, ekarri bueltan. Oso, ekarri, give it to me to the hand, Imanol, eskura, tio. Ekarri, eta etorri gora, lagundu, hombre, claro. Fuerta, bai, hemen barrikada dau, bai, oso ondo. Eskerrik asko, Manol. Ondo, arratzaldeon, behira. Ez dago eser, ez dut aprobetxatu trampa. Jarri hemen hobeto, horrela, bai, eske, bestela, ni bajutxoa guanaz, eta ikusi. No me da, baina zui bada espada. Bueno, hortxe, ez dago eser, ez da? Orduan, Imanol, agertaraziko dut saiatuko naiz, egazti bat agertarazten. Egazti bat, egazkin ez, egazti, mira, hartu mendik, oso ondo. Eta ikusi ez dagoela eser iskutatuta horti barnetik, kiribildu. Ez, nik kiribilduko dut, lasai, zuk eutxi bakarrik hor. Nik kiribilduko dut horrela ikusteko ez dagoela eser iskutatuta. Ez dakit oso ondo nola begiratu atzekoek sentitzen dut. Zuek izango esarie belarri prest. Hau da, hemengoek txalo egiten dutenean zeuek ere txalo eta jazta, porque oso ondo. Ez dago eser iskutatuta hortik, ez da? Ez. Imanol, oso ondo. Agertaraziko dut animali bat, txori bat, egazti bat. You are going to flip it in English, begira, hortxe.
Begiratzen nau barrutik eta guzti begira, 3 arte zenbatuko dut. 1, 2 eta 3. Oi askoa. Vale, eskerrik asko. Baina, ikusi hau da polita. 1, 2 eta 3. Arrautxa! Karo, ikutu, benetakoa alda? Ez, gezurretakoa da, gomazkoa. Bai, baina gezurretakoa da. Claro, gezurretako jo batek nola jarri behar du benetako arrautz bat. Mesedez, gezurretako izan behar. Hau broma bat baina entzan, Imanol. Ni askar batean noa esan didatelako. 10 minutu dauzkazu eta harrapala da noa, bali, Imanol? Bertso bat bota nahi? Bota, hartu. Simpatiko. Beira, daukazu parkatu, eukiduzu hor. Lasai, lasai. Dago gorrituta lotxagatik edo. Hartu. Nahi duzu katxatu edo... Begira, Imanol, jarri menire eskerrean, bai, eske hemen dago hau eta badakizu, igual jotzen, oso ondo. Begira, Imanol, 2 bolatxo dauzkagu. 2 bolatxo gorri, hartu bat, eta begiratu ez dagoela eser izkutatu da barruan, ez dagoela, jo que se. Ez dago eser, bestean begiratu haber, ez dago eser, ez dago eser. 2 bolatxo gorri, oso ondo. Oso importante da magia egiteko izenak jartzea bolatxoei. Hauei, bale? Hau deituko da Silvestre, eta hau Estalone. Vale? Silvestre y Estalone. Txiste bat, gazteleraz. Ja. Bueno. Bai. Bueno, berdin dio. Begira. 2 bolatxo. Bat jarriko dugu. Nire eskuan, Imanol jarri horrela zeure eskua, eta jarriko dugu bestea, eta sarratu fuerte, itxi fuerte. Oso no. Perfecto. Nongo azara, Imanol? Azarteko, amengo, agertakoa. Oso no. Begira. Egin behar duzu nik egiten dudan berdina, bale? Begira. Txas. Oso no. Txas. Txikiti, txas. Bueno, oso ondo. Sartu du autoria propioa, oso ondo da hori. Putz egin. Eta nahi, bueno, ikaragarria, zinez gaitza, ikusi. Astiro zabaldu, eta ikusi nola bolatxoak, ikusi nola toki saldatu diren. Silvestre Estalone, Silvestre. Bale, ez duzu egilegirik edan, ni pentsetan nun, ja hemen moskortuta gozin. Berriro egingo dugu, Imanol, bada espada. Ez duzu ezin jentzi, ja ikusten dut, jarri eskua, put your hand to the front, oso ondo. Begira, berriro egingo dugu, alderantziz, parkatu. Silvestre eta Estalone, jarri eskua, oso ondo. Bolatxo bat nire eskuan, bestea zeurean, fuerte utxi, Imanol, fuerte. Fuerte, pero sarratu, itxi, nola esaten duzuzuk? Itxi, oso ondo. Egin duzun hitz magikoak berriro. Txas. Txikiti, txas. Eramango zaitut jiran, egiten duzu superondo, Imanol. Putz. Eta orain ez ireki, ez zabaldu, nik bakarrik zabalduko dut. Eta nik zabaltzerakoan? Ja, ez daukate zerrez. Eta berri, Imanol, joan zabaltzen astiro? Biak, Imanol! Erakutxe atzekoi! 2 bolatxoak! Imanol, segundo txobaten, eskerrik asko. Zuri izena? Nola? Pulin. Ondo esaten dut? Bai, da, ingelesez ateak zabaldu bezala, ez da? Pulin, da, zabaltzen duzu eta sartu egiten zara, oinez. Pulin, lagunduko egidazu, mesedez, hementxe? Bai, igometik, oso ondo. Horan jarriko ditugu, 2 bolatxoak Pulinen eskuan. Pulin, zuk fuerte utxi bar diezu. Fuerte, bale? Fuerte utxi hor. Fuerte, beste eskuarekin gainean. Oso no, fuerte. Remangauta, oso no, perfecto. Pulinek 2 bolatxoak ditu. Orain saiatuko naiz nire eskutik zure eskura egin dudan bezala, orain alderantziz. Pulinen eskutik nire eskura, bale? Zer daukat? Zu nolabait izango zara publikoaren begiak. Zer esan nahi du horrek? Testigu izango zarela. Jende batzuk oso urrun daudelako, orduan, zu flipatzen ikusten baldin bazaituzte, esango dute, hemen ikaragarri izan da. Beraz, zu saiatu ere, pixka bat zure partetik zeo zer jartzen, bale? Bueno, exageratu ez, baina makillatzen pixka bat, bale? Bien, perfecto. Prest, Pulin? Fuerte utxi, 1, eta 2. Zuk ezabaldu, ez ireki hor fuerte. Ja daude hemen. Bai edo ez, Imanol? Imanol, coño, ez esan dizut, bai edo ez? Bueno, Joder. Berriro ingo dugu, Imanol. 1 eta 2. Orain bai? Bai, eskerrik asko. Joder. ¿Qué te cuesta? Joder, estamos... Vale, saia da, fuerte abielako guztan, Baina gaur lentzero ez da bilentzuten, ez da zer pasatzen, begira.
Ez dakit egiten, gaina puli nahi dabil hor, vamos, fuerte usten, ez da fuerte sabiz, ez da? Alere nik uste beste zeo zer gertatu dela. Joan Zabaltzen astiro, pulin horrela? Eta begira, hementxe dago Silvestre, dago Stallone, dago Schwarzenegger, dago, madre mia, zer dau, Hulk edo zein dau, begira. Oso ondo flipatuta, Imanol, super ondo flipatuta, eskerrik asko pulin, eskerrik asko, Juan Zartze. Bai, eskerrik asko, Imanol, eskerrik asko. Eta, zema dara, erlojua behiratuko dut, ikusteko zema denbora dara madan. Ematen di denbora justo azkenengoa egiteko, nau, superari, bueno, azkenengoa egiteko, erabiltzen dut, magoek badakizu askotan kartak erabiltzen ditugula, ezta? Hauek dira pokerreko kartak, baraja frantsesa, hementxe dau, jende asko ikustu du Amerikarra dela, ez? Hau, frantsesek asmatu zuten, hementxe dago, pikak, trebolak, diamanteak, ez da denak ezberdina, pikak, diamanteak. Denbora aurrezteko nik etxetik nahaztuta ekarri dut, beraz, ez, broma da. Zuri izena? Maider, eutxi kartak, Maider. Ez que mendik ezin gerturatu gehiago. Eutxi kartak, ezin gerturatu. Eta horri, Maider, ba! Venga, txalo fuerta Maider entzat. Maider, eskerrik asko. Eutxi kartak. Eta nahaztu. Badakizu zergaitik esaten den nahaztu euskeraz? Egiten duzulako zuk. Nahaztu. Oso no. Txarra, oso no. Bai, izatez, euskeraz ez da baraja hitza existitzen, hau, honi deitzen zaio sorta. Hau da, karta sorta, ez dakit euskaltzaindiako norbait egon gote dan hemen, hau dira sortak, baraja ezin da esan, bale? Dira sortak, karta sorta. Orduan, Maider esan dira, ezta? Maider, baraja ondo nahaztuko dugu, bale? Ondo nahaztuta, epa. Eta zuk karta hauetatik, Maider, karta hauetatik bat hartuko duzu. Erakutsiko diozu jende guztiari igual atzeko ez duzu ondo ikusiko, baina tira, hemendik gertu zaudeten norbaitek edo norbaitzuek ikusten baldin baduzu, nahikoa, eta zuk ere ikusi. Eta beti esan nahi izan dut hau, erakutsi kamarari. Hartu nahi duzuna, nik ez du begiratzen zein. Nahi duzuna. Hartu duzu bat? Venga, Maider, erakutsi guztioi. Niri ez, bestela, nik ikusten baldin badut oso erreza da. Erakutsi guztioi. Bai, Maider? Kartak nahaztu dituzu, hasieran hartu duzu nahi izan duzuna, ikusi duzuzuk ere karta? Ikusi duzu, ezta? Bai, eta sartu nahi duzun tokian, hortxe, eta nahaztu berriro ere. Orduan, oso importantea, zuk kartak nahaztu dituzu hasieran, nahaztu dituzu orain, nahi... Ai, parkatu, parkatu, nire erba, aztu zait, egin bartzen nion, parkatu. Hartu rotuladorea, parkatu, egin bartzen nion, parkatu. Egin bartzen nion firma bat bestela, bai, egin firma bat, mesedez. Hartu karta, bai, nik ez dut ikusi behar zein den karta, egintzazu firma bat, egin firma bat, egin jarri zuri izena, edo, nahi duzuna, edo M bat, bale, MA barrakus, zara, lekipoa, atalia, ez. Erakutsiko dio, bale? Baina egin pizka bat handiagoa, eske M hori ez da oso ondo ikusiko, edo garabatillo bat, edo nahi duzuna, bai. M hori da, super M bat, oso, no? Bale, orduan, 8ko trebolau, 8ko iruzta, dago bi M's markatuta, ikusten duzu, M handi bat, eta M txiki bat, M gainean. M gainean, M bat, da paradoxa bat. Bien, orduan, karta hau bakarra munduan, ez da? Maider, zara edo maitane, Maider, bi M, oso ondo, Maider. Karta hau bakarra munduan, sartuko dugu más o menos barajaren erditik, hortxe, eta zure kartak, Maider, bidai bat egingo du. Nire eskutik, nire poltsikora, from my hand to my pocket, in English. Flipatuko duzu, Maider. 1, 2 eta 3. Toma ja. Zuzu sinisten, zaudete hor. Begira, ez daukat ezer eskuetan, eta hementxe jarriko dut horrela ondo ikusteko, Maider, hementxe karta bat azaltzen da. Eta karta hau edo zein izan ziteken, Maider, baina politena da ikustea karta hau dela? 8ko trebola, zure sinadurarekin, eskerrik asko jaun Andreok, placer bat izan da, zeuekin, bada, Kosi, hortxe hau, firma, M bat dauka. Ezin dut. Vale, ez dizute sinisten hori zeuri, Ez da bat ere atsegina, ez da, hartu karta, erakutsi guztioi, eta erakutsi 8ko trebola, bere M eta guzti sinadurarekin! Eskerrik asko. Maider, berriro, begira. Maider, esplikatuko dut nola egiten dudan.
Bai, magoek ditugu bi lege. Lehenengoa da, ezin dela inoiz trikimailu bat errepikatu publiko beraren aurrean, errepikatzen baldin badugu zuek badakizue zer gertatuko den, eta ja adi zaudete, orduan harrapatu dezakezue trikimailua. Eta bigarren legea da, ezin dela inoiz esplikatu, ezin da azaldu nola egiten den. Bueno, nik azalduko dut eta errepikatuko dut. Barajarekin. Berdin zaitena. Bien, hortxe dago, 8ko trebola. Bueno, gainera orain 8ko trebola egin beharrean, ingo dugu beste karta batekin azalduko dudanez, begira, nik egiten dudana da, begira, biko pika, adibidez, bale? Biko pika. Nik egiten dudana da, egingo dut orain astiro, bale? Kamara geldoan, zeuek ikusteko. Biko pika hemen dago, eta kamara geldoan egiten dudana da, begira. Hau dena da pantomima, egiten dut horrela, eta trampa orain dator. Zeuek, gora begira zaudetela, nik hartzen dut, eta astiro, zeuek konturatu gabe, sartzen dut into the pocket. Eta jazta. Bale, ez duzu ezin izten. Bueno, umeekin hau funtzionatzen du, jakin dezazuela. Bueno, gainera biko pikak ez du ezertarako balio, gauza litzateke 8ko trebolarekin egitea. Zuk egingo duzu. Beira, jarri horrela eskua. Jarriko ditugu kartak zeure eskuaren gainean, eta zure beste eskua gainean, sandwich bat egiten. Irura arte zenbatuko dut, 1, 2, 3. Eta nik 3 esaten dudanean, zuk egin martuzu, horrela, ez bota kartak, bakarrik keinua, pantomima, bale? Karta batek ies egingo du hortik, emango ditu hemen 3 txiri buelta eta etorriko da zuzenean nire poltsikora. Prest? Venga, 1, 2, 3. Mira, 1, 2, 3, into my pocket. Orain bai, ez da? Orain bai, begira, hemen txe karta bat eta bakarrik bat. Eta karta. 8ko trebola, bi MM txikita M handiarekin! Eskerrik asko, bukatzeko Maider. Begiratu bada espada ea hor beste 8ko trebolik dagoen. Baliteke, jendea, ni badakit norbait pentsatzen dabilela fijo, zuta biok gainera ezagutzen ginela horretik, ez dakit. Ni nazela zure aita edo zu nire, jo que se. Ez dago, zuk karta bakarra sinatu duzu. Orduan, hartu 8ko trebola, sartu erditik, nahi duzun tokitik, eta bitartean erakutsiko dizuet, hause da elastiko bat, gomatxo bat. Hartu gomatxoa, eta egin horrela ikusteko gomatxo bat dela, benetan, eta, bueno, begiratu ez dizu dara kartaken hortxe jarritzen duela. Hor darrai, ikusteko aditz trinkoak manejatzen ditu dela. Hortxe, ondo nahaztuko ditugu kartak, eta gomatxoa jarriko dugu barajaren inguruan. Eta azkenengo aldiz, kartak bidai egingo du poltsikora, hortxe. Doble vuelta, ahi ez da. Metro bat karta batentzat pilo bata. 1, 2, 3. Jazta. Jarri horrela atzamarra, Maider. Eta hemendik bera, baina ikutu hemen. Zer da gor? Kriston hanka gogorra horren beste mendi eta bizikleta egiteaz, eta karta bat. Nik aterako duton arte, eman puso bat aurrera, hartu, gerturatu gana, hartu, eta hemen goian erakutsi denok ikusteko, zure karta 8ko trebola, buenísimo, hortxe dau, sinatuta eta guzti. Parkatu, igual. Hau. Parkatu. Hauetako baten bat, igual. Parkatu, Hauetako baten bat, igual. Begitu ondo, parkatu. Batzutan hau nahaztu egiten naiz eta parkatu, Ez izke, batzutan egiten dute denek bidai. Batek izan ezik. Gomatxo eta guzti. Zure karta da, Maider. Bere karta gomatxo eta guzti 8ko trebola, bere M-arekin. Atzekoek sinetzi ezazue, zu gertuan ikusi. Eskerrik asko, Jan Andreok, eta beste bat arte, agur. Maider, zuretzako, bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Imanol Ituño, eskerrik asko. Denok mesedez errepasatu poltsikoa, kartaren bat bertara junote zaizuen. Beste Imanol baten bilari naiz, mesedez altxatu eskuak Imanol guztiak. Aber, non den? Bai? Gipuzkoako bat, Elgoibarko bat, hortxe. Gipuzkoako bidaia, tokatzen zaigu orain, Gipuzko aldera etorri behar dugu, zertan ari zareten Elgoibarren, hortxe jakin nahi dut, zertan ari zareten eta nola izeaten, zuri kontatzea eskatuko dizut. Bueno, atzaldeon, niri zertan baino gehiago Mikelekin negozio naban aurre atzera begiratzeko adustuta daukat, orduan berri jatzu ezta, eta zueri bai. Motz, Elgoibarren atzia ematen nahi naiz jende bati,
Ezin da ebitatu. Ezin da ebitatu, Bai, bale. bai. Ez da edukazio txarra, da. 2013 ekin genion Elgoibartarron euskaltasuna sustatzeko herri ekimenari. 365 ariketaren ekimenaren bueltan izan zen. Ordura arteko euskalgintza tradizionalaren mugak apurtu eta 15 elkarte erakundeko osatutako talde eragilea sortu genuen. Tartean, Danobat kooperatiba, udala, sortu edo EAJ alderdi politikoak, herriko mendizale elkartea edo musika eskola. Argi geneukan, euskalgintza ezin dela izan euskerati bizi gara non kontu bat. Helburua bat eta bakarra izan zen. Elgoibartarron euskaltasuna, plaza publikoan, modu parte hartzailean eta jai giroan aldarrikatzea. Plaza publikoan, modu parte hartzailean eta jai giroan. 2013tik oindala 2 urte arte, urtero urten gara Elgoibartarrok herriko plazara euskararen alde gaudela esatera. Plaza betetzea lortu dugu urtero. Baina 4 urte nahikoak dira euskararen alde gaudela esateko. Eta erabaki genuen beste urratz bat eman behar genuela. Eta urratz hori zein izan behar zuen pentsatzen ari ginen, ikusten dut Donostiako joan direla, pena. Donostiako egia auzokoen esperientzian berri eduki genuen, eta aurra entzuteaz bat esan genuen, hau da guk egin behar duguna. Hau da Elgoibartarrok euskararen alde egotetik, euskararen alde egitera pasatzeko giltza. Hau da egotetik egitera pasatzeko atea. Bale. Gero, isagi hoia jiztu gata, Mikel. Gero etorri zian, lehenengo Donostiko egiako izoko esperientziz batean, gero etorri zian Lasartekoa, gero etorri zian Aguraingoa, eta azkenean etorri dira Euskaraldia. Hainbeste ilusio sortu eta horren beste lan eman behar digun zorioneko Euskaraldia. Eta arrateri begira ari naiz. Amaitzeko, Elgoibarko talde eragileko kide batek gure batzar baten esandakoa partekatu nahi dut zuekin. Azaroaren 23 iristeko urduri eta arduratuta nago. Izena emango dut, ariketan parte hartzeko, baina ez dakit nola errezionatuko dudan jende batekin topo egiten dudanean. Baina urduritasunari eskutik helduta datoz esperantza eta ilusioa ere. Izan ere, Euskaraldia izan daiteke nere bueltako batzuekin ditudan hizkuntzoiturak aldatzeko azken aukera. Euskalduna gara, euskararen alde gaude, baina barra-barra egiten dugu gaztelaniaz. Ezin dut tren hau pasatzen laga. Urduritasuna eta ardura alde batetik, eta itxaropena eta ilusioa bestetik. Euskaraldiaren atzean dagoena hobeto ulertzeko 4 kontzeptu. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko, Imanol. Fadoak abestu eta jotzen doguz, eta gaur euskerazko bat eskaineko zuegu. 2 eta 3 genkazen prez baina ikusita denporaz justu gabizela, bat eskaineko dugu. Lagun bati eskainitako fado bat da, Barko Negro izeneko fado portugues baten doinuakin, eta bizitzari agur esatia erabaki zeban lagun bati. Oroitzapenetan, baina zure begiek ez ziotenean, eguzkia sartu zen nere bihotzean, baina zure begiek ez ziotenean,
itzuliko badakit lagun ez zarela joan, beti izango zaitugulako gure ondoan. Badakit lagun ez zarela joan, beti izango zaitugulako gure ondoan. Leiora area jaurtitzen duen haizetan, kantatzen duen uretan, erretzen den sutan, desertuko berotan, mendi bakartiatan, neure bular barruan sentitzen zaitut denetan. Desertuko berotan, mendi bakartiatan, neure bular barruan sentitzen zaitut denetan. Chegaste a partir, pois tudo ao meu redor me diz que está sempre comigo. Badakit lagun ez zarela joan, beti izango zaitugulako gure ondoan. Eskerrik asko. Izugarri, eskerrik asko, zorionak, Ariane Unamuno, eta doinua jarriz gaurko arratsaldeari ere, bidaia egiten ari gara, Gipuzkoako buelta, zurekin egingo dugu orain, Miarritze aldera joango gara. Eta Miarritze alde hortan, eneko gorriri eskatu behar diotitza. Zertan ari zareten, bueno, gaur goizean jakin dugu zerbait, baino zuri kontatzea eskatu nahi zut. Bai, hasiko naiz geografia pixka batekin, Miarritze antziko dugu, eta Ipar Euskal Herrian zentratuko gira, Ipar Euskal Herrian 3 lurralde dira, eta ez da lurralde bakarra, eta Miarritzeri buruz ez dut asko hitz eginen, eta gainera sutituko naiz. Hori da, beste guztiak ikusteko Bai. aldala. Zertan giren, olako egitasmo batean sartzen girelarik, buru belarri eta urbiletik begiratzen ditugularik gauzak, beti nahi ginuke gauzak azkarrago joitea, ilusio gehiagorekin ibiltzea jendea, eta dinamismo gehiagorekin, baina pixka bat gibeltasun hartzen dugularik eta begiratzen dugularik zein bide egin dugun, ohartzen gira azkenean gauzak ez direla hain gaizki gure lurraldean ere. Horroitzen bali magira, duela urte bat hasi ginen, BAM lurraldean, dirurik gabe, baliabiderik gabe, sustengurik gabe, gibeltasunik gabe, eta ia euskaldunik gabe, gisa bereko dinamika bat plantan emaiten. 3 hiri hauetan metatzen da Ipar Euskal Herriko biztan eriaren 40%, kale erabilera 2%, da, eta euskararen ezagutza 8%. Eta auzo lanaren indarrarekin, instituzioen laguntzari gabe, sekulako dinamika bat abiatu ginuen, eta aurrikuspen guziak gainditu genituen. Lorpen asko, eta ez dut demorarik orain detailetan txartzeko, baina denbora berean dena ez ginuen irabazi, eta etzen izan iraultza linguistiko baten hasiera, baina gauza batzuk irabazi genituen. Hau biziak eta belarri prestak galdezkatu genituelarik, agertu ziren frustrazio txiki asko, baina frustrazio oso sanoak. BAM dinamika etzen aski luzea izan, etzen aski orokortua izan, eta etzen baliabide askirekin
mutatua izan. Eta guk beti gaiten duguna da, BAMek lortu ez duena, Euskaraldiak lortuko du, Euskaraldia BAM baino luzeago izanen baita, orokortuagoa eta baliabide gehiagorekin. Eta beraz hortan ari gira, Ipar Euskal Herrian, pixkanaka, 158 udalerrietan, Endaia barne, Endaia ez da Gipuzkoan oraindik, Ipar Euskal Herrian baita. Eta pixkanaka ikusten dira euskaltzaleak eszeptizismo batetik ilusiora pasatzen eta ez jakintasunetik pixka bat proiekziora. Eta hor bai main gaineratzen ari girela euskararen erabileraren gaia eta ez da gauza gutxi. Beraz hitz batez, pasaden urtean 3 hiri ziren, aurten seguraski 60 izango dira Ipar Euskal Herrian. 800 hau bizita belarri pres ginen, baliteke aurten 8.000 izaitea. Instituziorik gabe lan egin ginen aurten instituzioak alde ditugu. Gainera superliberatu bat lanan ari zaigu ere eta dionen urtean denak ari ginen auzo lanean, lan ordutatik kanpo. Beraz, hitz batez eta treinaren metafora berriz harteko, Ipar Euskal Herrian ere denak gira lanpetuak, denak gira autozentratuak eta denak gira kritikazaleak. Baina noiztenke aldu dira olako proiektu batzuk, eta merezi dutenak denak elgarrekin gogetezen treinan, beraz hortan ari gira. Euskal Gintza instituzionaletik, sozialetik, herri mugimendutik ere bai, dena egiten albezain bat herritar, hau bizita belarri prest, trein hortan egoitzeko azaroren 23. Eskerrik asko, mila eskereneko. Hango berri jarraian, beste era batera azalduta. Arratsaldeon deneri, muntzazizte. Beraz gugira Pauline eta Juliet, Lapurtarrak, eta arratsalde guntan aurkeztuko dizuegu gure lehen diskoaren kanta bat, beraz memoriak deitzen dena. Kantu hortan nahi genituzke eskertu gure arbasoak, haien kantuak, aireak, doinuak usteagatik, gure herriko ondarea formatzen baituzte egun. Memoriak. Albezain bat moldatu, hitz bereziak danotak elkartu, aire berri bat sortu, gure arbasoen aztarnak segituz, haien hitzak ahoskatu. Zinezko kolorea onartuz, haien guduak aipatuz, horrela iraun dezake gure herriko memoriak. Esaldien berritmoa kontatu, hitzen erran naia ulertu, pentsamolde ezberdinak aztertu, idea berri bat sortu, gure arbasoen aztarnak segituz, haien hitzak ahoskatuz, duten zinezko kolorea onartuz, haien guduak aipatuz, horrela
basoen aztarnak segituz, haien hitzak gogoratuz, gizaldi unen ateak zabaldu, mezulari bilakatuz, horrela iraun dezake gure herriko nortasunak. Corin eta Juliet, eskerrik asko. Bidea egiten ari gara eta bidea ixten ari gara eta itxi, Nafarroan itxiko dugu. Alfredo Dufour, Irantzuko Gizarte Zerbitzu Mankomunitatea, Nafarroako berri ematea tokatzen zaizu zuri, bidaia ixteko zertan ari zareten labur-labur bada ere. Bai, labur-labur izan beharko, Ezinbestean. bai. Saiatuko naiz 3 hitzetara ekartzen, behintzat nire hausnarketa eta Lizarraldetik ikusia, ze Nafarroaren ikuspegia jartzeko igual, Nafarroa puntaz punta beharko genuk ere bai. Eta, aukeratu ditudan 3 hitzak da inbidia, esperientzia eta intensitatea. Orduan, inbidia zergatik, inbidia, hemen ikusten dudan zuen herrietako egoera soziolinguistikoagatik, inbidia zuen herrietan, diskursoetan irabazi dituzuen eremuengatik, Nafarroa eta Euskarari buruz prensa irakurtzea besterik ez duzue, diskursoetan lana dugula oraindik, eta inbidia baliabideetan. Aurretik ere aipatu da, eta Nafarroako lankide batek aipatu du, eta nik zenbaki bat jarriko diot horri nere mankomunitatean, 5.000 biztanle, Lizarraondoan, Euskaraldirako bete-betean izanen ditugu 1.000 euro inguru, eta hori da gure aurrekontuaren osoaren 110%. Jabetzeko pixka bat. Baina ez naiz honetan geratuko, esan dut 3 hitz zirela eta aurrena da esperientzia. Orduan, egoera horretan ere, iaz Lizarran, nire herri ondoan eta nola Arabako lagunek bitan banatu dute, batetik herri eragiletza eta bestetik euskara zerbitzua edo, nik bietan nabil, eta orduan Lizarran nire herrian antolatu gene euskaren maratoia, eta bertan hainbat gauza ikasi genituen. Eta aurrena izan zen, jendeak oso gogo honez eta ilusio sartu zuela parte hartzea eta proposatzen genien jolasa. Ikasi genuen beste gauza bat oso garrantzitsua zen zer ez egin. Horretan ere trebatu ginen nahikotxo eta aurtengo euskaraldirako ikasi dugu ere bai. Eta 3. gauza ikasi genuen zen kopiatzen. Kopiatu genuen, baina ustut Iñaki Arruti hemen nonbaiten da bilela, 1000 esker, lasarte, zuen kopiatu dizuegu zenuten irudi grafiko osoa. Batzuetan inkluso lotxa pasa nuen, baina pasata dago. Eta 3. intensidadea. Lizarraldean, Lizarren antolatuko dugu, baita Irantzuman komunitatean ere, eta gero Lizarraldeko herriberako zenbait herritan, Mendabian, Lodosan, Bianan ere antolatuko dute. 3. personan ja. Eta pixka gure artean hitz eginda esaten genuen, intensidade ezberdinetan antola daiteken ekimena da. Norberaren egoerara, elastikotasuna, uste dut nonbaiten aipatzen zela hemen, egokitu daitekeena ere bai. Orduan, animatu gara antolatzera, norberak alduen bezala, eta alduen neurrian eta alduen intensidadearekin. Eta maitzeko esan dut 3 hitz, baina baita ere karriko dizuet, orain zuei entzuten, bururatu zaiduen azkeneko gauzatxo bat, eta da eragiketa matematikoa. Uste dut, itzaldiren baten aipatu dela bat gehi bat, beste norbaitek ere aipatu duela ez dela beti 2, baina ez du eman emaitzarik, zein da emaitza? Agian normala da, ni informatikaria naiz ikasketaz, eta badakit bat gehi bat batzuetan 10 dela. Eta 10 horri Nafarroa gehituta 11 egingo dugu. Eskerrik asko. Mila esker, Alfredo.
Bestik ez, baino elastikoak izaten aspaldi ikasi genduen eta iaia egunero demostratu beharra izaten dugu, ezta? Denbora bera ere elastikoa egin dugu, oso goiz hasi gara gaur, eta begira, ja bukatu dugu egin dugun bidaia. Bihar ere oso goiz hasiko garela esan behar nizuen, ez da momentua behar bada, ez duzu hortaz pentsatu ere egin nahi, baino abisatzen dizuet, goizeko 9etan puntu-puntuan antxe izango garela, bihar ere udaltopen 2. saioan ekiteko. Ondo amaituko zenutelakoan, haitxin, falta da zerbait, ezta? Bidaia egin dugu, agurtzeko Nafarroatik zer ekarri, zerbait oso diskretoa nahi genuen ekarri, eta horregatik ia astu egin zait. Nafarroako berri, badaukate, bihar goizeko 9etan. Ondo izan?